Bai, orain, gaixotasunaren testu ingurua azalduko dut. Virus hau, Wuhaneko merkatuan jaio zenetik, mundu osora zabaldu izan da pandemia bat sortuz. Alarma egoera bat sortu zen mundu osoan, beraz, neurri oso zorrotzak hartu behar izan ziren virusaren propagazio hau mozteko. Ezagunena eta danok sufritu izan duguna konfinamendu egoera izan da. Konfinamenduan egon gara hiru hilabetez virusaren propagazio hau mozteko eta gaixotasun hau pixkanaka bebai mozteko. Momentu ontatik aurrera, dana kontrolatu zenetik aurrera, deseskalada prozesua hasi zen. Deseskalada honetan, aktibitate berriak egiteko baimena eman digute, eta hauek izan dira kalera irtetzea, tabernetara joatea, eta guri gehien inporta zaiguna udako aktibitateak egitea. Aktibitate hauek umeekin egingo direnez, kontuan hartu beharreko neurri oso zorrotzak izan behar ditugu. Adibidez, horretarako Eusko Jaurlaritzaren araudia erabiliko dugu eta Gipuzkoako Foru Aldundian dauden weborrian dauden eranskin batzuk erabiliko ditugu. Araudi hau edo neurri hauek zertarako erabiliko ditugu? Gehien bat prebentziorako. Prebentziaren helburua da gaixotasuna ez zabaltzea, berriro rebrote bat ez egotea eta gehien bat pertsonen bat virusa baduka, karga viral hori murriztea eta virusa ez zabaltzea. Gaixotasuna garatzeko arrisku gehien duten pertsonak arrisku talde batean dauden pertsonak dira. Hauek izan daitezke diabetikoak, arnas aparatuko gaixotasunak dituztenak, gehien bat kardiopatiak dituztenak, ume diabetikoak, immunodeprimituak. Horregatik, garrantzitsua da pertsona hauek aktibitate hauetan parte hartzea, gehien bat haien segurtasuna bermatzeko eta hauek arriskuan ez jartzeko. Gero, gomendio batzuk erabiliko ditugu, esan ditudanak Gipuzkoako Foru Aldundiaren weborriko eranskinetan daudenak, baina gehien bat izango dira kaleko ekintzak lehentasunak izatea. Hau da, saiatuko gara aktibitate eta ekintza guztiak aire librean egitea eta ez gela edo lokaletan. Eta bestetik, gure programazioa oso ondo landuta izatea. Zertarako, programatuta ditugun jolasak segurtasun neurri hauek betetzeko. Adibidez, eta adibide oso erraza, gure programazioan musu plakaje jolasa badago, argi dago, kendu beharko dugula. Zergatik, virusaren transmisioa oso erraz egingo delako joko horrekin. Musuak gure jariakinak dituzterako eta musu batekin oso erraza delako beste pertsona bati virusa kontagiatzea. Gainera, karga birala kontuan hartu behar dugu. Zer da karga birala? Karga birala virus kantitatea neurtzen duena da. Hau da, pertsona batek karga viral gutxi izan dezake, baina beste pertsona bati musu bat edo estula egitean mikrogotita horiek beste pertsona horri heltzen bazaio, kutsapena sortuko da. Eta pertsona hori arrisku taldekoa bada, zuzenean nahiz eta karga birala oso txikia izan, zuzenean pertsona hori gaixotasuna pairatuko du. Gainera, gaixotasuna ez duen pertsona bati karga viral handiko pertsona bat musu bat ematen badio edo estula egiten badio, bebai gaixotasun hori garatzeko arriskua izango du. Beraz,
estula egiten badugu edo domestiko egiten badugu mukusapi bat izan gabe edo ukondoa jarri gabe, ba, gure ingurukoak arriskuan jarriko ditugu. Beraz, oso kontuan izan behar ditugu, neurri jarraian azalduko ditudan neurriak.